Aurkitu zaitut, wombat txiki! Wombat txiki ezkutaketan zebilen untxi eta koalarekin. Wombat belar batzuen atzean ezkutatu zen. Eta esan zion igelari, "Shhh, ez esan hemen nagoela, bale?" Koala wombaten bila ibili zen, hemendik hara, handik hona. Halako batean, belar batzuen atzean aurkitu zuen. "Aurkitu zaitut!" esan zuen koalak. "Orain gu ezkutatuko gara eta zuk aurkituko gaituzu", esan zuen untxik. "Ados", esan zuen wombatek. Untxi eta koala ezkutatu egin ziren. Wombat txiki ere ezkutatu egin zen. Ai ene, ez du ulertu orain berari tokatzen zaiola lagunak bilatzea. Untxi eta koala zain eta zain egon ziren, eta isil-isilik egotea erabaki zuten. Eta wombat txiki ere isil-isilik geratu zen. Berriro hasiko gara, esan zuen koalak barrez. 10 arte zenbatu eta orduan gu aurkitu behar gaituzu. Wombat txikik begiak itxi zituen. 2, 10, esan zuen. Ez, ez, 10 lore zenbatu eta orduan etorri eta aurki gaitzazu, esan zuten. Untxik eta koalak ezkutatzera zijoazen bitartean. 1, hasi zan wombat txiki. Ingurura begiratu zuen lore gehiagoren bila. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Mendixkan gora joan zen korrika, lore guztiak zenbatzen. Ez zen konturatu hodei bat jarri zela eguzkiaren aurrean. Ez zen konturatu zerua ilundu egin zela. Ez zen konturatu haizeak zuhaitzak astintzen zituela. 10, banoa, esan zuen wombat txikik. Baina non zegoen koala? Eta untxi? Bat-batean bakar-bakarrik sentitu zen wombat txiki. Non nago? Esan zuen. Xir, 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 xir. Euri tantak hasi ziren erortzen hodei txiki eta ilun batetik. Xir, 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 xir. Malkoak hasi ziren isurtzen galdutako wombat txiki baten begietatik. Baina eguzkia ez zen luzaroan ezkutatuta egon. Ezta wombat txiki ere. A ze perretxiko dardartia! Aurkitu zaitut, esan zuen amak. A zer aterki bizkorra! Salto, salto, putzu, putzu, esan zuen untxik. Eta wombat txikik pozez zoratzen plisti-plasta handiak egin zituen etxera bidean.